Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, Kimetz? Ondo. Ondo? Bai. Zera zure lehenbiziko aldia, telebistara baita ere? Bai, baina publikoan ere etorri. Bai. Publikoan etorri izan zara. Nora, ze programatara? Badakizu? Gure kasara. Gure kasara. Ara, begira. Hori ezagutzen dugu. Ezagutzen dugu, ez da? Ezagutzen dugu. Ondo, ederki. Orain bi bazuek. Lehen gure kasa eta orain bi bazuek. Agurtzane, lasai zatozte? Bai, bueno, hortxe. Bueno, gozo moldatuko gara. Agurtzan, zuek ere hartu duzue parte ikerketa horretan. Zerk motivazio, ze motivaziorekin hartu duzue parte? Bueno, esti laguna deu eta proposatu zigun, eta aukera politia ikusten genuen, beste familia batzuk ezagutu, eta gure beharrak edo falta motatzen ditugun horiek adierazteko baita ere. Guk ezagutu nahi dugu zuen kasua gutxi gora bera, zuen gaixotasuna ere bai, Kimetz, azalduko diguzu nola izena duen zuk duzun gaixotasunak? Larsen sindromea. Larsen sindromea. Eta zer da? Bueno, jaiotzeko, sortze prozesu horretan, bere garapenean ezurretan eragiten duen gaixotasun bada, kartilagoetan eragiten duena, eta orduan bere kartilagoak izan daiteke ez egonkorrak direla. Orduan batzutan ezurrak atera iken ditu, atera sartu, beste batzutan uzkurdurak ditu, orduan fizikoki zenbait muga ditu, sekula ez da oinez ibili adibidez, entzuteko ere arazoak ditu eta audifono bat erabiltzen du. Eta beraragik gehien bat, hori fisikoa da, eta arnasketa arazoak izan ditu, orain ja nahiko orekatuta eta ondo gabiltz, baina bai, batez ere fisikoki, kognitiboki ez du inungo arazorik. Kimetz, zu gurpildun aurkian ibili behar duzu, kalera ala irteten zara, ze oztopo aurkitzen dituzu, kalean? Kalean, askotan adibidez, kotxe bat edo espaloian daunen, ez lintzen haintzibarra bakoet, errepidea, eta olako gauzatzen, adibidez, txorrenea ez lintzen sartu. Zuen askotan ez lintzen sartu. Bai, tren gutxi, egokituta oso gutxi etortzen dira. Adibidez, trena ezin dezu planeatu gaur, Donostira trenez, etxeko plana ezin da hori izan. Eta esate baterako, hau galdera bururatu zaidan bat, baina jakiten da noiz datorren egokitutako tren bat edo? Hori galdetu izan dugu, bada ordutegi bat jakiteko, eta ez, joan daiteke ala ez, eta noiz bait beharko bagenu, hilabete lehenago eskatu behar duzu, eta hilabete lehenago olako plan bat, ez, orduan, bitzen zea bestera batea mugitzen, eta bestera bateko planak egiten eguneroko tasunean. Hezkuntzaz aritu gara. Eskolan zer moduz, Kimetz? Ondo. Ondo? Bai. Nota honak ateratzen dituzu? Bai. Bai? Ondo? Ze mailatan zaude? DBH-2. DBH-2. DBH-2 laster erabakiak hartzeko garaia izango da orduan? Bai. Eta? Zer pentsatu duzu? Momentuz letratatik jugo nezela, baina beste zer direz. Bai, geroxeago hitz egingo dugu, badakigulako ongi idazten duzula, eta bertsoak ere bai, eta olako kontuak ere bai. Agurtzan, zuek ere hitzordu asko behar izaten dituzue medikuaren gana joateko, ezta? Bai, gu batetik Donostira etortzen gara medikuna, eta baita ere Madrilen ibiltzen gara. Ebakuntza batzuk izan ditu bere bizitzan, eta egia da guri txandak nahiko errespetatzen dizkigutela eta egun berean jartzen dizkigutela Donostin. Hiru txanda edola batera iken ditugu eta hor lortzen dugu bintzat gutxiago galtzea. Gaina DBH-2 ere Kimetzi asko eragiten dio klasea galtzea, gero hori rekuperatu behar izatea. Baina direz ebakuntza bat izan genuen maiatzean, aste bete 10 egun izan ziren, baina hitzein da irakasleekin eta moldatu genuen, eta alde hortatik sekula ez dugu arazoik izan. Eta plangintzan barun sartzen da, etozein ez usteko, moldatzeko hori. Agurtzane, nolakoa da gizarteak Kimetzekiko duen begirada? Nola begiratzen diogu? Denetik dago, nik uste gertutik ezagutzen dutenak Kimetz ikusten dutela pertsona indartsu bezala, erronkei aurre egiten dien norbait bezala, eta gero ez ezagunek beti igual erruki edo pena edo beste begiradan mota bat. Nik uste hor, ezagutzen du Kimetz, badaki zein dan, eta badaki nolakoa dan, eta asko baloratzen dute. Eta gero beste batzuk, igual, pena edo beste begirada batekin. Zu nola sentitzen zara, Kimetz? Nola begiratzen zaitugu?
Ezagunekin ondo sentitzen ez. Baina ez ezagunen artean eta ez zait oso eroso egiten. Begirada rarot eta pena bezala eta hori ez zait gustatzen. Bai. Ezagunekin esan duzu, zer moduz lagunekin? Ondo. Bai? Bai. Bai? Planak eta egiten dituzue, Bai, etxen futbola jolasteko edo partido bat ikusteko edo holako gauzak. Bai, etxean esan duzu, ze lagunekin bakarrik, ez etxean ere kuadrilla handia zarete planak egiteko, ez da? Bai. Bai. eta ondo moldatzen zarete, anaia arreben Bai. artean? Bai. Beti? Beti ez. Mandoa zeinek hartzen duen, dala, liskarra, baina. Agurtzane, Bai. lotua da, Kimetzek behar duen zaintza hori? Alde batetik esagun itzuke ezet, ze oso ohituta gaude eta laguntza ere badauke asko, guraso aldetik, anaia arrebak, ingurune bat badauke du laguntzeko, baina egia da, benetan pentsatzen hasten bazea oso lotua dela. Jazteko laguntza behar du, ohea eramateko laguntza behar du, gauean loiteko makina bat erabiltzen du, arnaske eta lantzeko ere beste makina bat arratsaldetan, gauerdian, ohean buelta eman behar zaio, bai, kontutan hartuko bageneko egun osoa, gauza asko egin behar zaizkio, bakarrik hain natural sartuta dauzkegula gure egunerokortan, ez deula pentsatzen igual, ez? Baina, bai, mendekotasuna ondia, oso altu dauke, ezkenen. Kimetz, aurreko batean hemen izan genuen Telmo Irureta, bizigrinari buruz hitz egin genuen. Zuke, aipatu galdetu genionean ametsak bat dituen, zu zer moduz, gogotsu hartzen diozu eguneroko bizitzari? Eskolagunen zaren baina. Ondo, baina. Beti gogotsu, ala ondora ikan saiatzeko. Eta asteburuak zer moduz? Asteburuak ere ondo. Ez da, deskansu pixka bat ondo etortzen da, ez da? Bai. Adibidez, xakean ibiltzeko edo josten? Bai. Bai? Zein dira zure afizioak, zure zaletasunak, Kimetz? Zer gustatzen zaizu? Euskal Herriko historia, euskerako gramatika, da, idaztea eta irakurtza ere bai. Zeate jolastea, eta beste bat. Eta idaztea ere bai, lehen aipatu dugu, tartean bertso paperak edo bertsoak ere idatzi izan dituzu, eta sariak irabazi ere bai, ez? Bai. Bueno, gu badaukagu hemen bertso bat, zuk idatzitakoa eta saria jasotako bertso bat, zure behimenarekin kantatu dezakegu Maialen eta biok? Bai, ez. Bai? Zer doinutan? Abestuko du, ies betea da doinua, ez da, hori jartzen du hemen? Ados, hasizu. Beti sinestarazi digute, denok berdinak garela, gizartean ditugun aukerak, denon eskura daudela. Urte hauetan konturatu naiz, hori ez dela horrela, gure ametsak gizarte hontan ikusezinak direla. Ona bertsoa, Bai. Ona eta sakona. Galdera ere hortxe dauka bukaeran, ez? Zein da zure ametsa, Kimetz? Nire ametsa da, zoriontzu garrantza eta lan bat bilatza da noko ezela. Eta lan horrekin bizitza. Bai. Ametsa eta ondoen. Agurtzan eta zure ametsa, zein da, Kimetzi begiratzen diozunean? Bai. Etorkizun bat ere ekitzeko aukera izatea, eta bidean, espero, bide lagun batzuk izatea urte hauetan, askotan ez, etorkizun baten gu ez gaudenean zer, ez, buruak da ekin duzun galdera hori. Nahi arreba asko ditu, eta konponduko die, baina bada zalantza bat, etorkizun bat, kezka bat, etorkizunen zer guk ere. Eta etorkizunari buruzari garela, zuri zertan lan egitea gustatuko litzaizuke, Kimetz? Euskara filologian lotutako zeutze. Baina irakasle bezala pentsatu dut, euskara gatu ikasailen edo matematika lehenago mailan. Matematika ere gustatzen zait.
Historia ere gustatzen zait, baina bat ezagut zo garbi. Bueno, baituzu ideiak buruan, Hori ona da, plan izatea ona da.